Bueno, egun ondan hoi, hasiera emango txegu gaurko osoko bilkurari, eta eskarrik asko da noi bertaratzi arren. Lehenengoko puntua hasiko gara. 2025ko otsailaren 28ko osoko bilkuraren akta onartzea. Bai? Bigarren puntua. 2025ko 13. fakturen zerrenda balioeskotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea, 2025ko 6. espedientea. Urtarria, pausa digital. Miren mesedez? Kaixo, bai, egunon. Hau aurreko antolakuntza batzordean jorratu genuen, daude bai kontu hartzailearen zein kulturako arduradun teknikoak egindako txostenak, da 2025ko urtarrieko faktura bat, zerbitzu bat emantzun pausa digital enpresak, lizitazio bat martxan dago, baina oraindik ez da esleipena eman, eta esaten dute, funtzionamendua guztiz normala izan dela, eguneraketa ondo egin dutela eta aurreko prezioen araberakoa. Eta batzordean komentatu eta hau batez onartu genuen. Hirugarren puntua. 2025ko 16. fakturen zerrenda balioeskotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea, 2025ko 7. espedientea. Otsailekoa eta ute kirolak. Miren mesedez? Bai, hau ere kontu hartzailearen zein kultura eta kiroleko arduradun teknikoen txostenarekin dago, otsaileko fakturari dagokio, eta da Amorebita Etxanoko udalaren Larrea kirol instalazioan kudeatzeko zerbitzua. Hilabete desberdinetan pasatu izan dugu faktura hau, esleipena, plegoak eta badakizu arazoak egontziala, eta esleipena eman bitartean, zerbitzua ematen jarraitu dute, aurreko fakturen arabera. Ja, enpresa berria martxan dago martxoaren batetik aurrera, orduan hau izango litzateke azkeneko faktura. Eskarrik asko, miren. Laugarren puntua. Behin-behineko onartzea hiri hondakinen bilketa, garraio eta tratamendu zerbitzuengatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskala. Miren, mesedez? Bai, egunon. Puntu honen arira, garrantzitsua iruditzen zait argitzea hondakinen bilketa tasaren aldaketa erabaki garrantzitsua dela udalerriarentzat. Neurri honek Europako eta Estatuko araudiaren eskakizunei erantzuten baitie. Europako zuzentarauak eta ekonomia zirkularrereko hondakinei eta lurzoru kutsatuei buruzko apirilaren 8ko 7/2022 legeak ezartzen dutenez, udalerri guztiek egokitu behar dute hondakinak kudeatzeko sistema, eta sistema berri hori, hain zuzen, sortzen den zabor kantitatearen araberako ordainketari, hau da, gehien sortzen duenak gehiago ordaintzen du printzipiora dago egokitu beharra. Orain arte, Amorebita Etxanon inguruko udalerrietan baino gutxiago ordaindu dugu, eta horretaz gain, tarifa laua izan dugu etxe guztientzako, pertsonako purua edo sartzen den hondakin volumena edo zein direla ere. Horren ondorioz, hondakin gutxien sortzen dituzten familiek, gutxiago sortzen zutenek, gehiago sortzen zutenek baino, bezain beste ordaintzen zuten. Aurrerantzean, aldaketa honekin, erantzuna emango diogu desberdintasun horri. Hemendik aurrera, zabortasak uraren eta saneamenduaren ordainagiritik bereiziko dira, eta etxe bakoitzak zerbitzuaren benetako kostua modu espezifikoan, bereizian eta ez defizitarioan islatzeko. Amorebita Etxanon zerbitzu horren benetako kostua 1.584.164,77 eurokoa izan da 2024an. Aldaketa honi indarrean dagoen araudira eta lehen aipatutako printzipioetara egokitzen da, hau da, zabor gehien sortzen duenak gehiago ordainduko du. Eredu hori ekitatiboagoa izateaz gain, hondakinen murrizketa eta berziklapena sustatzea ere badu helburu. Nola aplikatuko da tasa berri hori? Tasa berriak bi atal desberdinetan egituratu eta oinarritzen da. Kostuaren 40%, etxe bizitzaren katastro balioaren arabera kalkulatuko da, hondakinak biltzeko zerbitzuak ere balioa ematen baitio etxe bizitza horren jabetzari. Gaineko 60%, gehien sortzen duenak gehiago ordaintzen du. Printzipio horri lotuta egongo da. Eta hau dago, etxe bizitza bakoitzean erroldatuta dagon pertsona kopuruaren
kontutan hartuta. Gaur egun, zabortasaren urteko ordainagiria 78,52 eurokoa da Amorebieta Etxanoko etxe guztientzako. Etxe bizitza horietatik gehienak, 173a hain zuzen, bat, bi edo hiru pertsonako familiek osatzen dituzte. Tasa berriarekin kalkulatzen da, bataz beste familia horien urteko fakturak 20,37 euro igoko direla urtean. Hau da, hilabetean, 1,69 euro inguru. Oroar, bataz besteko ordainagiri berria, 88,89 eurokoa da, izango da urtean. Hau da, 126ko bataz besteko igoera aurreko tasarekin alderatuta. Obariak. Udalak dituen obarien ildotik jarraituz, Amorebieta Etxanoko udalak bi obari aurrikusten ditu. Kuotaren 90% egoera ekonomiko ahulenean dauden pertsonentzat, kotizazio gabeko pentsioa, diru-sarrerak bermatzeko errenta, edo bizitzeko gutxieneko diru-sarrera jasotzen dutenentzat. Eta kuotaren 90% hondakin organikoetarako edukiontzi marraia erabiltzagatik gutxienez 8 erabilera egiten dituzten etxeak sarituz. Lehen aipatu dudanez, Amorebieta Etxanon zerbitzu honen batazbesteko kostua 1.584.164,77 euro da. Diru bilketari dagokionez, helburua da hondakin bilketa zerbitzua autosufizientea izatea. Tasaren 45% etxe bizitzeko ordainduko dute, industriak 25% hartuko du bere gain, dagoeneko bere hondakinak kudeatzen dituzte, eta saltokiek, ostalaritzak eta jatetxeek gainerako 15%. Gainerako 15%, gainerako erabiletara bideratuta dago. Aipatu nahi dut, baita ere, egokitzapen hau lantzeko zuzenbidean adituak diren bi pertsonen laguntza eta aholkularitza jaso dugula, Diego Francisco Marín Barnuevo Fabo, eta César Martínez Sánchez, UAMeko tokiko zuzenbideko institutuko katedradunak izanik. Haien aholkularitza funtseskoa izan da aldaketa hau modu ekitatiboenean egiten ari garela bermatzeko. Laburbilduz eta amaitzeko, neurri honekin, Amorebieta Etxanok hondakinak kudeatzeko sistema ekitatiboagoa baterantz pauso sendo bat eman du. Aldaketa horrek, Europako legeak betetzeaz gain, gure herritar guztien ongizatea ere zaindu nahi du, hondakinak biltzeko zerbitzuak iraunkortasunaren eta ekonomia zirkularraren aldeko apustua egiten duen udalerri batentzat egokia izaten jarraituko duela bermatuz. Eta bukatu horretikan, eskerrak eman nahi diet, baitare pertsonalki eta nik uste talde guztiaren, zinegotzi guztion partetikan, lan honetan egon dian teknikari guztiei, eta batez ere, Leire Latxiondori hor daukagula. Eskerrik asko. Asko, miren, ez bakarrik Leireri, idazkaritzako langileak laguntza eman diote, irigintzakoak baita, kristalako lana izen da, oso luzea denporan, eta eskerrik asko Leire benetan. Bidargo hori izatearren, eta danok eroatearren bide batetik. Andar, mesedez? Bai, berdin, hori eskerrik asko hemen lan egin duzuen teknikari guztiei noski. Kasu honetan gauza gitzi esateko. Bakarrik argi dau, legeak alan dino eta guko lan ikusten dugu, zaborra ez da izan behar negozio bat, eta negozio baten bilakatu da, zaborrak momentu honetan milaka eta milaka milioi mugiten ditu mundu honetan, eta horretan beti interes desberdinak eta danetariko interesak daude, ezta? Baina ere gure herrira etorrita, begiratu, milioi bat, 584.000 euro gure zaborrak kudeatzeko gastatzen ditu udaletxe honek, ezta? Hori, suposatzen dago, 19.500ko biztanleria eukinda zornotza bakoitzari dagokigu 82 euro. Ordaindu behar dugu, bataz besteko kudeaketa hori eragoki baten egiteko. Eta argi dau, sortzen ditugun zaborrak kudatu behar ditugu, eta inondik inora ez da izan behar udaletxe baterako
defizitarioa, ezta? Hori bat egiten dugu. Halare, zaborra benetan badaukagula kontzientziazio behar bat Zornotzako gizarte, Zornotzako herritarrek eta ez bakarrik Euskal Herriko edo munduko herritarrek. Danok, behar du kontzientziazio bat. Planeta hau ez da sosteniblea. Ez da. Eta beti izaten dut, eta bizitza eta planetaren bizitza ez da hasten norbera jaiotzen danean, eta ez da amaitzen norbera hiltzen danean, baizik eta bizirik jarraitu beharko luke beste milioi urteetan, ez da? Orduan, sortzen duen hondakinak eta ikusten ditugun hondakine guzti horiek, bai, hainbet irudi dekoguz eta hainbet batez ere telebistatik, prensatik, eta abar, honek ekarri behar deu, konsentsazio aregatu behar dugula gure zaborren sortzen ditugun zaborretan. Orduen, horretarako ezinbestekoa ere, noski sortzen edo ditugun zaborrak alik eta eran egokien sailkatzea. Ez dugu ondo sailkatzen zaborra. Ez dugu ondo sailkatzen. Orduen, horretarako ezinbestekoa da kontenedor gehiago eta kontzesio bat bakoitzari, kontenedor bakoitzan benetan zer joan behar dauen eta zer ez. Eta horrekin lortu behar dituguna da birziklatzea, alik eta hondakin gitxien sortzea, baina baita ere sortzen ditugunak birziklatzea igotea. Orduen, azken finean, hemen behar duguna, gizarte behar duguna da beste politika batzuk, azken finean. Bai, bota dote, ez dakit hau da nik sentidu guk, sentidu egiten dugun, ez dakit hausnarketa bat, eta uste dut beharrezkoa dela hausnarketa horiek hezkuntzatik eta sekidetzatik bultzatzea. Eta beste barik, baiezkoa bozkatuko dugu ordenantza honi, baina badaukagu lan aurretik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander. Alba? Perdón, Aliz. Bai, egunon, parkatu, ez darria da, txartakat. Egunon dan hori, ordenantza honekin aurrera pauso handia eman dugula uste dugu, bai klima aldaketan dugun erantzunkizun handiago bat hartuz, bai gure gizarteak aldaketa horretan duen papera azpimarratuz eta Anderrek zio moduan kontzientziazioa bultzatuz. Gure eskerrik beroenak diruzaintza sailari eta leireri batez ere sartu dituen orduen gaitik. Ondin lan asko dago egiteke, baina oso abiapuntu on bat da, Europar Batasuneko legekin bat datorrena eta gure lurraldean aitzindaria izango dela ziur nago, zorionak. Alicia Meses. Vale, eskerrik asko. Egunon, los ayuntamientos estamos obligados por ley a establecer con carácter obligatorio una tasa o en su caso una prestación patrimonial de carácter público, no tributario, por la recogida de residuos sólidos que refleje el coste total del servicio. Esto se lo tenemos que dejar muy claro a la ciudadanía. No es recaudar más. Esto nos viene impuesto por una directiva europea. El objetivo es la reducción de los efectos negativos de la generación y la gestión de los residuos, que son una fuente de emisión de gases de efecto invernadero. Esta tasa ya existía antes, si bien ahora pasa de ser potestativa a obligatoria. Ya no podrá ser deficitaria, debiendo cubrir todos los costes del servicio. Sabemos que los residuos no es un tema bonito, pero está cobrando mucha relevancia económica, no solo porque es una de las partidas más costosas en este ayuntamiento, sino porque estamos ya con sanciones europeas que vamos a terminar pagando los ciudadanos. Es urgente darle el espacio que merece. Desde el Partido Socialista pedimos una campaña de información y concienciación a la ciudadanía. No puedo terminar sin agradecer el trabajo tan enorme desarrollado por la técnica del departamento. Eskerrik asko, Leire. Eskerrik asko. Markatu, Lan sakona eginda Europako zuzentaraua betetzeko eta tasa moduko ekitatibo eta objektiboan izateko Zornotzako familia eta herritar
guztiok. Eta esan bezala, tarifa laua aplikatzen den beste udalerri batzuetan ez bezala, etxe bizitza bakoitzan erroldatoko pertsonen kopurua edo zein dela ere, Amorebita Etxanoko hondakinen tasak ahalik eta bidezkoena izan dadin lan egin da. Eta, amaitzeko bakarrikan adibide pare bat jarri nahi nituzke, eta Leioan adibidez 155ko egoera izan dute tasa honetan, urtean 132 euro ordainduko dituzte, eta Galdakaon 169,84 egin du gora urtean, eta ordainduko dituzte 113,36 euro. Familia guztiek tarifa laua berdin aplikatuta izango dute bi kasuetan, eta udalerri askotan horrela daukate, kontuan izan gabe utxik dauden etxe bizitzak edo pertsona gehiago bizi diren etxe bizitzak berdin ordaintzen dutela. Eta Amorebita Etxanon horren antza honekin proposatu duguna, eta dirudinez danok berdin bozkatuko dugun moduan, gehien sortzen duenak gehiago ordaintzen du printzipioari jarraitzen diogu, eta tasa diseinatu da modu objektiboan, ekitatiboan egokitu dadin erroldatutako pertsona kopurura. Eta udalak ahalegina egin behar du, eta egiten du kostua zerbitzuaren arabera errealarekiko proportzionala izan dadin. Eta eskerrik asko danoi. Bosgarren puntora joko dugu. 2025ko 453 zenbakidun alkatetzaren dekretuaren berri ematea. Amorebita Etxanoko udalaren 2024ko aurrekontu orokorraren likidazioa onartzea. Miren, mesedez? Bai, hemen jaso dezude guztiok, baina alkatetza dekretuan udaleko 2024ko aurrekontu orokorraren likidazioa onartzen da, eta txikituta jaso dira bai estado de ejecución deitzen dana, diruzaintzako gerakinen egoera eta aurrekontuaren emaitza. Horretaz gain, nabarmentzearren, batzordean esan duen bezala, kontu hartzailearen txostena daukagu, eta horra gertzen den bezala, kreditu gerakinak guztira dia 9.911.189,23 euro, aurrekontu emaitza doitua 6.157.210,317 euro dira, diruzaintzako gerakin osoa, kobrantza zalantzagarriko saldoak enduta 9.680.650,313 eurokoa da, likidaziotik aurrezki garbi positiboa ateratzen da, eta 2024an lurzoruaren udalondareko gastua 1.702.994,34 eurokoa izan da, eta dirusarreren 1 eta 2 kapituluetan aitortutako eskubideen 10% baino handiagoa da. Bai, kontu hartzailearen aurrekontuaren likidazioaren etengabeko kontrol txostenak dion moduan, lehenengo puntuan zehazten da 2024ko aurrekontuaren likidazioak finkatutako terminoetan Bizkaiko Foru Aldundiak 2024ko ekitaldirako adostako aurrekontu egonkortasunaren helburua betetzen duela, zeroa zen, eta gure kasuan superabita izan da. 2024ko aurrekontuaren likidazioak termino bateratuetan bete egingo luke Bizkaiko Foru Aldundiak 2024ko ekitaldirako adostako gastu arauaren helburua, 2,60 da helburua, eta gure kasuan negatiboa da, minus 10,88 izan da. Beraz beteko genuke. Hirugarren puntuan, aztertzen da 2024ko aurrekontuaren likidazioak termino bateratuetan betetzen duela Bizkaiko Foru Aldundiak 2024ko ekitaldirako adostako zor publikoaren helburua. Helburua 160 da, eta gure kasuan zor bizia sarrera ez finantzieroetan 0,37 da, eta zor formalizatua sarrera arruntetan 0,36. Beraz, bi kasuetan ere bete egiten da. Eta azkenik aurrekontu egonkortasunaren zor publikoaren eta gastu arauaren helburuak betetzen direla ikusita, ez da beharrezkoa plan ekonomiko finantzierorik onartzea. Eskerrik asko, Miren.
Zazpigarren puntua parkatu. Alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Ester, mesedez? Bai, egunon, tokiko gobernu batzordea 2025ko otsailaren 28tik martxoaren 21 hartutako erabakiak hone dira. Bat, akatsa zuzendu ondokoetan, Gudari kaleko 2. zenbakiko beko solairuan, Landeta kaleko 2. zenbakian eta Arrieta Jaioko kaleko 2. zenbakian dauden erregistroko 18.801 803 eta 835 zenbakidun finkak bereizi eta batzeko lizentziak. Bi, onartu udalekoak antolatu eta garatzeko diseinu eta animazio sozioedukatiboa prestatzeko zerbitzua kontratatzeko espedientea. Hiru, esleitu Amorebieta-Etxanoko udalaren prebentzio komunitarioko zerbitzuari laguntza teknikoa emoteko zerbitzuaren kontratua. Eta lau, Gaztelu Barrena etxea jabetza horizontaleko erregimenean banantzeko lizentzia. Ester. 8. puntua. EH Bilduk aurkeztutako mozioa, Bizkaiko udalen finantziazioa. Bego, mesedez? Egunon danori. Azken egunotan jakin izan dugu Bizkaiko udalek, Bizkaiko Foru Aldundiaren udalkuntza funtzatik eta gizarte zerbitzuaren foru funtzaren jasotzen duten finantziazioa dela eta Bizkaiko Foru Aldundiaren 2024ko tributuetatik eratortzen den dirubilketa gutxitu denez, udalek dirua bueltatu beharko dutela. 2024ko likidazioaren arabera, udalkuntza funtzaren eta gizarte zerbitzuen foru funtzaren likidazioaren ondorioz, Bizkaiko udalerriek 57,7 milioi itzuli behar dituzte 2024ko urrian aurreratu ziren likidazio negatiboko aurreikuspenak berretziz. Kontuan hartu behar da, urriko Bizkaiko Lurralde Finantza Kontseiluaren bileran egindako aurreikuspenaren arabera, udalek 40,9 milioi itzuli beharko zutela aurreikusi zela. Orain ordea, itzulketa 41%an handitu eginda. Nola da posible 2024ko azken 3 hilabeteetan Bizkaiko dirusarrerak hainbeste jaitsi izana? Horren arrazoia ez dute azaldu Bizkaiko Foru Aldundiko arduradunek. Aldi berean, esan beharra dago, gaur egun Bizkaiko udalentzat, Bizkaiko Foru Aldundiak zerga itunduetara bideratzen duen portzentaia 39,6 eta 76 dela, eta urteak direla partaidetza hori ez dela eguneratu, ez da aztertu partaidetza honen portzentaia egokia den edo ez, naiz eta udalerriek gero eta eskumen gehiago izan. Orain, ia markada bat onartu zen, Euskal Autonomia Erkidegoko toki erakundeen legeak, herritarrengandik gertuen dauden instituzioen berezko zerbitzu eta eskumenak zehaztu zituena. Zerbitzu eta eskumen horiek, subsidiaritate printzipioak abiatuta, positiboki eragin dute gure bizilagunentzako zerbitzuen kalitatean. Eta horrez gain, lege hau tokiko autonomia indartzeko tresna bilakatu dela esan dezakegu. Hala ere, finantziazio egokirik gabe ez da nahikoa udalek duten politika eta eskumenak modu egokian aurrera eramateko. Hortarako, nahikotasun printzipioan oinarrituta, udal autonomia aldarrikatuta, udalaren finantziazio egokia bermatuta, gizartearen digitalizazioak, trantsizio ekosozialak, erronka demografikoak, etxebizitza eta zaintza beharrek adibidez, tresna eta finantziazio sistemak eguneratzea eskatzen dute hala beharrez. Aurreko guztia kontuan hartuta, honako mozio hau aurkezten diogu osoko bilkura honi, bertan eztabaidatu eta onartu dadin eta Bizkaiko Batzar Nagusiei eta Bizkaiko Foru Aldundiari ondorengoa eskatzeko. Lehena, Amorebieta-Etxanoko udalak bere herritarrei eman beharreko zerbitzu publiko guztiak bermatu ahal izateko, finantza eta diru sarrera nahikoak izan behar dituela aldarrikatzen dugu. Bigarrenik, Amorebieta-Etxanoko udalak adierazten du Bizkaiko Foru Aldundiaren zerga bilketa txikiagoa izateak Bizkaiko lurralde historikoetako zerga sistemen inguruko hausnarketa eskatzen duela eta baita udal finantziazioan izan dezakeen eraginari aurre egiteko konpromesua. Hirugarrena, Bizkaiko Foru Aldundia jasotzen duen diru zerga itunduetatik udal finantziazioera bideratzen duen portzentaia handitzea eskatzea, udalek baliabide ekonomiko handiagoak izan ditzaten. Laugarrena, Bizkaiko Foru Aldundiari eta Bizkaiko Batzar Nagusiei mozio honen berri ematea. Eskerrik asko. Zauri, Bego. Bai, egunon, guk urrengo puntuan sartu dugu mozioan azaltzen dugu arrazoiak, baina, ez gatoz bat mozio honetan aurkeztu dozuenagaz.
Laburbilduz eta orokorrean gai honek lantzeko bada udal finantzaketako batzorde misto bat, batzorde horretan badauze alderdi politiko guztien ordezkariak eta uste dugu hori dala lekua olako gauzak eztabaidatzeko. Da gero, badauze zenbateko batzuk eta datu batzuk uste dugu zela ez direzela guzti zuzenak edo guzti zehatzak. Udal kutsaz gain badauz beste funtsa batzuk edo beste fondo batzuk, gizarte laguntzakoak, eta diru laguntza pilo bat egoten direz urtean zehar udalei laguntza emoteko, eta horregaitik, guztizko zenbatekoa foru aldundia jartzen dauena biztanleko, 947 eurokoa da aurton, estatu mailan dagoen finantzaketa zenbatekorik altuena, eta ez dugu uste arazori dagoena horretan, eta egotekoetan uste dugu batzorde misto horretan azaldu beharko zirela zeintzuk diren arazo horrek. Alicia. Vale. Los y las socialistas de Vizcaya hemos defendido siempre unos ayuntamientos fuertes y bien financiados y con las competencias suficientes para ofrecer servicios públicos de calidad. Para nosotros, los ayuntamientos son instituciones que deben estar en una situación real de igualdad frente a otros. Los y las socialistas apostamos por una financiación justa, equitativa y suficiente para los ayuntamientos de Vizcaya. Unos ayuntamientos fuertes conformarán una Vizcaya fuerte, más eficiente y más centralizada. Los y las socialistas apostamos por completar el camino que se ha empezado a recorrer en el Consejo Territorial de Finanzas de Vizcaya. Así, el plan de mandato Vizcaya Denonchat, presentado en octubre del 23, recoge lo siguiente. 1.28. Actualización del sistema de financiación local de Vizcaya. Actualizar la norma foral de haciendas locales, que data del 2005, con nuevos criterios de reparto de la financiación municipal adaptados a la realidad actual. ¿A qué se debe la menor recaudación y, por tanto, qué parte de las entregas a cuenta de los ayuntamientos en 2024 deben ser devueltas? No es verdad que en EH Bildu no tengan explicaciones sobre el motivo por el que se ha recaudado menos. Se ha explicado en comisión en las Juntas Generales de Vizcaya. Las causas del descenso de recaudación están claras y se han explicado. Son 3. Hay una menor recaudación por el IRPF porque ha habido que devolver a los mutualistas vizcaínos que cotizaron a mutualidades antes del 1979, como consecuencia de una sentencia del Tribunal Supremo, medida que EH Bildu ha apoyado. Hay una menor recaudación por IVA por las medidas temporales de disminución de este impuesto en algunos servicios y bienes para hacer frente a la inflación, medida que EH Bildu ha apoyado. Y existe un impacto del fraude de los hidrocarburos que se nota en la recaudación por IVA y en los impuestos especiales. Estas razones se han debatido en las Juntas Generales de Vizcaya en varias ocasiones. No es cierto que no se hayan explicado. ¿En qué punto estamos y qué se está haciendo para avanzar en la financiación municipal? En 2024 se renovó la Comisión Mixta de Financiación Municipal para actualizar la norma foral de haciendas locales tal y como está establecido en el plan de mandato. La representación municipal en esta comisión es designada por EUDEL, es decir, son los propios ayuntamientos quienes deciden cómo asisten a dicha comisión y hay representación de las principales fuerzas políticas, también de EH Bildu. El Partido Socialista es profundamente municipalista y cree con rotundidad que los ayuntamientos son instituciones que se encuentran en situación de igualdad con las demás, diputaciones o gobierno. Pueden y deben tomar sus propias decisiones y por ello vamos a respetar el acuerdo que salga de esta comisión en relación con los criterios de reparto de todos los fondos que la Diputación Foral de Vizcaya destina a los ayuntamientos. En este momento la discusión está centrada precisamente en esos criterios y debemos respetar ese trabajo y permitirles que se tomen el tiempo que necesiten para llegar al mejor acuerdo para los ayuntamientos. Tal y como afirma EH Bildu en su moción y según los datos que aportó el diputado de Administración Pública y Relaciones Institucionales en el último pleno de control en Juntas Generales, el porcentaje de participación en los tributos concertados de los ayuntamientos es del 39,66%, por encima de lo recogido en la norma que lo fijaba en el 39,29%. Según sus datos, en total para 2025 en el presupuesto foral hay 1.111,8 millones de euros. Añadió además que junto a estos fondos habría que contabilizar el fondo Gizarte Kutxa, 19,6 millones, recursos derivados del Sistema para la Atención a la Dependencia, 10,3 millones, participación en impuestos especiales, 9,8 millones,
y en impuestos no concertados 1,3 millones, es decir, un poco por encima del 40,70%. Por todo lo anteriormente expuesto, el Partido Socialista votará en contra de esta moción. Eskerrik asko. Ainhoa, bai, barkatu. Nik ondo badiritzozue, esandakoari zuen mozioa irakurri eta gero nola lotura daukan erantzungo diot, bai? Jakin dezazun, besterik gabe. Bederatzigarren puntura joko dugu. EAJ-PNV eta Sozialistas Baskos, Euskal Sozialistak aurkeztutako mozioa, reforma fiskala. Bai, Eusko Alderdi Jeltzaleak, EAJ-PNV eta Euskadiko Alderdi Sozialista, Euskadiko Eskerra, PSEek, zerga sistema bidezkoagoa, progresiboagoa, efizienteagoa eta behar adinekoa lortu nahi dugu Euskadin. Ondorengo hauek ahalbidetzeko helburuz. Mundu guztia dagokiona ordain dezala, iruzurraren aurka borrokatzea, erakunden artean elkarlanean eta modu koordinatuan lan eginez, kontrol, koordinazio eta ikuskapen neurriak handituz. Gehien duenak gehiago ordain dezala, zerga eredu progresibo eta eraginkor bat defendatuz, zerga araudiak benetako diru sarreren araberako ekarpena egitea eragotzi ez dezan eta zerga onura desegokiak ken ditzan. Politika publikoei eta euskal ongizate sistemari eustea eta bermatzea ahalbidetuko digun behar besteko fiskalitatea izatea. Euskadin fiskalitate harmonizatua izatea euskal herritarren zerga ordainketetan presio orokor baliokidea bermatuko duena. Erreforma fiskalaren printzipio orokorren arabera, EAJ-PNV eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskadiko Alderdi Sozialista Euskadiko Eskerra fiskalitatea berdintasun, elkartasun eta justizia sozial handiagoa lortzeko eta gizarte bidezkoago bat eraikitzeko tresnari garrantzitsuenetako bat dela iritzi dugu. Non herritar bakar bat ere ez dain atzean utziko. Izan ere, fiskalitateak zerbitzu eta prestazio publikoei eusteko behar beste baliabide emoteko balio du. Baita aberastasuna herritarren artean eraginkortasunez banatzeko, eta hazkunde ekonomikoa eta enpleguaren sorrera bultzatzeko ere. Akordio hau sinatu duten alderdiek ezinbestekotzat jotzen dute modu partekatuan Euskal Autonomia Erkidegoko zerga politikaren orientazio berri bati ekitea. Eredu edo orientazio berri horren helburua da, erakunde eremu eskudunekiko errespetutik abiatuta diru sarreren eta gastu publikoen arteko oreka ezin hobea bermatzea. Zerga iruzurraren aurka borrokatzeko neurri eraginkorragoak ezartzea, eta gainera, enplegua sortzen duen jarrera ekonomikoa bultzatzea, baita gure ekonomia suspertzen laguntzea eta politika publikoen eta ongizatearen euskal sistemaren iraunkortasuna bermatzeko behar adina diru bilketa eta finantza eskaintzea ere. Ildo horretan bi alderdik bat egiten dute Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiek sinatutako akordioarekin. Lurralde historikoetako batzar nagusiek beren eskumenak erabiliz honako zerga erreforma bati ekin diezaioten. Ondorengo lan ildo hauetan oinarrituta. Zerbitzu publikoa mantentzeko eta bermatzeko beharrei aurre egiteko konpromiso kolektiboa lortzea, herritar guztiei aukera berdintasuna eskaintzeko. Herritarren zerga erantzunkidetasuna sustatzea, iruzurraren aurka borrokatzeko. Zergadunen artean zerga kargaren bidezko banaketa defendatzea, herritar bakoitzaren ekarpena errenta mailaren edo ordaintzeko gaitasunaren arabera egin dadin. Arau aldaketak egitea, egungo zerga sistemak zerga ordainketak saihestu ditzan eta errenta handienek ekarpen handiagoa egitea sustatu dezan, horien jatorria edozein dela ere. Era berean Euskal Autonomia Erkidegoko zerga politikak honako ildo orokorra hauek bete behar dituela iritzi dute. Bat, ekitatearen progresibitatearen elkartasunaren behar adinaren eta eraginkortasunaren balioetan aurrera egiten jarraituko duen zerga sistema eratzea. Zerga kargak eta baliabideak zergadunen artean gehiago eta hobeto birbanatu ahal izateko. Baita politika publikoei eta ongizatearen euskal sistemari eusteko behar adina baliabide lortzeko ere. Gure produkzio sarearen lehiakortasuna indartzea, batez ere enpresa txiki eta ertainez osatua, baita aberastasuna eta enplegua sortzea ere, egungo krisi ekonomikoaren ondorio kaltegarriak gainditzeko beharrari erantzunez. Iruzur fiskala murriztea eta ezabatzea, herritarren elkartasunaren benetako porrota baita, horretarako Euskal Autonomia Erkidegoko erakunde eremu osoa inplikatuz. Zerga delituen jasarpenean justizia administrazioarekin lankidetzan aritzea. Oro har, gure zerga ordenamenduko figuretan neurri hauek hartzea.
arrisku handieneko jardueretan zerga ordaiketen saiespen aukerak minimizatzea. Zergadunen tributazioa bakoitzaren gaitasun ekonomikoaren arabera egiten dela ziurtatuz. Iraunkortasuna eta ingurumenaren mantentzea sustantzea. 2024an udal finantzaketarako batzorde mistoa berritu zen toki ogasunei buruz foru araua eguneratzeko. Batzorde horretako udal ordezkaritza eudelek izendatu du, hau da, udalek erabakitzen duten nordoan batzorde horretara. Eta EH Bildu batzorde horretako kide izanik esan bezala ez dugu aurreko mozioa ulertzen. Batzorde honen sedea da toki ogasunei buruzko foru arauan araututako udal finantzaketa eguneratzea. Udalerrien beharrei eta eskarei erantzuteko eta horretarako helburu hori lortzeko bidean aurrera egiteko lan plan bat zehaztuta dauka, gauzatzen ari dena. Foru hau da Bizkaiko udalerrien finantzaketari buruzko gaia jorratzeko sortu dena, eta zentzu berean ordezkatuta daude udal esparruan gehiengoa duten alderdi politiko guztia, baita EH Bildu ere. Mozio hori beraz, ulertezina eta justifikazina da errealitate hori ezagutzen eta gainera, haren parte denarentzat. Mozio bezalako alde bakarreko ekintzek ez dute batere laguntzen helburu horretan, aurrera egiteko beharrezkoa diren adostasunak lortzen, eta protagonismo goze diren interes alderdikoiak, baino ez dituzte agerian uzten. Akorderatuko benetako borondaterik ez dutela ere agerian utziz. Horregaitik guztiagaitik Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Euskadiko Alderdi Sozialistaren proposamena honako hau da. Amorebita Etxanoko udalbatzak Bizkaiko Foru Aldundiari honako eskatzea erabaki du. Bat, udal finantzaketarako batzorde mistoaren eta Bizkaiko finantzen lurralde kontseiluaren esparruan, toki ogasunei buruzko foru arauaren eguneratzea bultzatzea, udal finantzaketa banatzeko irizpide berriak egungo realitatera egokituta erabiliz. Bi, tokiko zerga ordainketa eguneratzea, Bizkaiko udalen baliabide propioa kalitatezko udal zerbitzu publikoak eskaintzeko behar adinekoak izan daitezen. Guzti hau sinatu eta argitara emango ditugun akordio jasotzen dutena besterik ez da. Alicia. Vale. El Partido Nacionalista Vasco, EAJ-MNV y el Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, PSE, queremos conseguir un sistema tributario más justo, progresivo, eficiente y suficiente en Euskadi, que permita que pague todo el mundo lo que le corresponde, luchar contra el fraude mediante la colaboración y actuación coordinada de las diferentes instituciones, aumentando las medidas de control, coordinación e inspección. Que pague más quien más tiene, defendiendo un modelo de impuestos progresivo y eficaz, de forma que la normativa tributaria no permita eludir que se aporte en función de los ingresos reales y eliminando beneficios fiscales inadecuados. Que sea una fiscalidad suficiente que nos permita sostener y garantizar las políticas públicas y el sistema vasco de bienestar. Que sea una fiscalidad armonizada en Euskadi que garantice una presión global equivalente en las tributaciones de los ciudadanos y ciudadanas vascas. Según los principios generales de la reforma fiscal, el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista de Euskadi y Euskadiko Ezkerra consideramos que la fiscalidad es una de las herramientas más importantes para lograr mayor igualdad, solidaridad y justicia social y construir una sociedad más justa en la que ningún ciudadano o ciudadana quede abandonado a su suerte, dado que sirve para dotar de recursos suficientes que sustenten el mantenimiento de los servicios y prestaciones públicas para redistribuir eficazmente la riqueza entre la población y para impulsar el crecimiento económico y la creación de empleo. Los partidos firmantes de este acuerdo consideran imprescindible abordar de forma compartida una nueva orientación de la política fiscal de la Comunidad Autónoma de Euskadi, que desde el respeto a los ámbitos institucionales competentes garantice un óptimo equilibrio entre los ingresos y gastos públicos, establezca medidas más eficaces de lucha contra el fraude fiscal y, además, impulse la actividad económica generadora de empleo, apoye la recuperación de nuestra economía y proporcione la suficiencia recaudatoria y financiera necesaria para garantizar la sostenibilidad de las políticas públicas y del sistema vasco de bienestar. En este sentido, ambos partidos alaban el acuerdo alcanzado por el Gobierno vasco y las diputaciones forales para que las Juntas Generales de los territorios históricos, en el ejercicio de sus competencias, aborden una reforma tributaria basada en las siguientes líneas de actuación. Alcanzar un compromiso colectivo para hacer frente a las necesidades de sostenimiento y garantía de los servicios públicos.
con el fin de proporcionar igualdad de oportunidades a toda la ciudadanía. Fomentar la corresponsabilidad fiscal de la ciudadanía para luchar contra el fraude. Defender un reparto justo de la carga tributaria entre los contribuyentes, de forma que la aportación de cada ciudadano y ciudadana se realice según su nivel de renta y capacidad de pago. Realizar modificaciones normativas para que el sistema tributario actual evite la elusión fiscal y fomente la mayor aportación de las rentas más altas, independientemente del origen de las mismas. Asimismo, consideran que la política fiscal en la Comunidad Autónoma de Euskadi debe atender a las siguientes líneas generales. 1. La configuración de un sistema tributario que avance en la consecución de los objetivos de equidad, progresividad, solidaridad, suficiencia y eficiencia, de manera que permita una mayor y mejor redistribución de las cargas y de los recursos fiscales entre los contribuyentes, así como la obtención de los recursos suficientes para el mantenimiento de las políticas públicas y del sistema vasco de bienestar. 2. El fortalecimiento de la competitividad de nuestro tejido productivo, compuesto especialmente por pymes, así como la generación de riqueza y la creación de empleo, atendiendo a la necesidad de superar los efectos indeseables de la actual crisis económica. 3. La reducción y eliminación del fraude fiscal, auténtica quiebra de la solidaridad ciudadana, involucrando a todo el ámbito institucional de la Comunidad Autónoma de Euskadi. 4. La colaboración con la Administración de Justicia en la persecución de los delitos fiscales. 5. Con carácter general, la incorporación a las diferentes figuras de nuestro ordenamiento tributario de medidas dirigidas a minimizar las posibilidades de elusión fiscal en aquellas actividades que se identifiquen con mayores posibilidades de riesgo, asegurando la tributación de los distintos contribuyentes conforme a su verdadera capacidad económica. Incentivar la sostenibilidad y el mantenimiento del medio ambiente. En 2024 se renovó la Comisión Mixta de Financiación Municipal para actualizar la norma foral de haciendas locales. La representación municipal en esta comisión es designada por EUDEL, es decir, son los propios ayuntamientos quienes deciden quiénes asisten a dicha comisión. Y tal y como dijimos, no entendemos esta moción cuando EH Bildu forma parte de esta comisión. Esta comisión tiene por objeto la actualización de la financiación municipal regulada en la norma foral de haciendas locales, en orden a responder a las necesidades y demandas de los municipios. Y a tal efecto tiene determinado un plan de trabajo ya en ejecución para avanzar en la consecución de dichos objetivos. En este foro, el constituido para tratar las cuestiones concernientes a la financiación de los municipios de Vizcaya, y en el mismo sentido están representadas todas las sensibilidades políticas mayoritarias en el ámbito municipal, también EH Bildu. Esta moción resulta, por tanto, incomprensible e injustificable desde quien conoce esta realidad y además forma parte de ella. Iniciativas unilaterales como esta moción no ayudan en nada a la conformación de los necesarios consensos para el avance en dicho objetivo y solo ponen de manifiesto intereses partidistas ávidos de protagonismo, dejando patente su inexistente voluntad real de acuerdo. Por todo ello, la propuesta del Partido Nacionalista Vasco y del Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, es que el Pleno del Ayuntamiento de Amorebieta de Chano acuerda instar a la Diputación Foral de Vizcaya en el marco de la Comisión Mixta de Financiación Municipal y del Consejo Territorial de Finanzas de Vizcaya, impulse la actualización de la norma foral de haciendas locales, con nuevos criterios de reparto de la financiación municipal adaptados a la realidad actual. Culmine la actualización de la tributación local, con el fin de que los recursos propios de los ayuntamientos de Vizcaya sean suficientes para obtener servicios públicos municipales de calidad, que no es otra cosa que lo que se recoge en los acuerdos que hemos suscrito y hecho público. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Bai, bego mesa. Dotzet parkatu, bai. Bueno, esan doda moduan ez, batez be Ester zure hitzartzean esan dozu edo adierazi dozu eta edukian sartu aurretik ez, bueno, akordiotarako gure borondatea kuestionatu dozu, ezta? Eta guri zentzu horretan, bueno, kuriosa iruditzen zaigu baieztapen hori egitea batez be gure mozioa bozera maile batzordean tratatu zalako, ez? Eta zuena
ez zarete gai bozeramaile batzordera eramateko ez da baidatzeko orduan, norena da akordioetarako borondatera ez iristeko errua zuena, ala gurea, ez? Oso kuriosoa iruditzen zaigu zentzu horretan. Gero bestalde referentzia egin diozue, bai Aliziak eta bai Esterrek, ez, aldi berean referentzia egin duzue nola kejatuko garen edo ez duzuela ulertzen nola mozio hau sartu izanaren zioa ez duzuela ulertzen izan ere eudelen parte izan bagarelako, ez? Egia da eudelen ordezkaritza daukagula, baina ordezkaritza izatea gure politikak ez ditu bermatzen batez ere gehiengorik ez daukagunean eta gehiengoa zuena denean. Orduan kejarako aukera izan badaukagu, ez? Eudelen parte izan arren. Eta gero bestaldere, kuriosa iruditzen zaigu zuen mozioari begira, ez? Egiten duzuena delako esan zeintzuk diren zuen zerga politikaren helburuak. Hain noski, helburu horiekin ere ados gaude, helburu horiek gureak dira, izatez gureak dira eta gure planteamenduaren baitan daude. Ez duzuena esaten momentu bakar baten ez da, helburu horietara heltzeko ze zerga politika erabiliko duzuen. Ez duzu egiten, ez diozu ez da referentzia minimorik egiten. Orduan, nik uste dut eztabaida horretan datzala, ez? Ziur aski zuen politikak edo politika fiskal edo zerga politikak ez dute gureekin zerikusirik. Bai helburuek, noski, baina ez politika edo hoiek bideratzeko politikek, ez? Gero, egia da, zuok planteatzen duzuen berrikuspen fiskalak udalaren finantziazioetan eragin zuzena daukala, eta hau ez diogu guk, hau aldundiak berak esan zuen, izan ere tributoetatik eratorriko den diru bilketa txikitu egingo delako, eta tributoetatik eratorriteko diru bilketa txikitzen baldin bada horrek udalean eragin zuzena izango du gutxiago jasoko dugulako, ez? Orduan, gure bestalde egia da baita ere eudelez aparte beste diru iturri batzuk ere baditugula, baina diru iturri horiek eskumen konkretuetarako dira. Eskumen eta proiektu konkretuetarako. Orduan, hori aitzaki gisa erabiltzea da, aitzaki gisa erabiltzea esateko mozioarekin, gure mozioarekin bat esatoztela, uste dugu gaia desbideratzea dela. Gu argiak gara, guk eskatzen dugun gauza bakarra gure mozioan da, udalkutzatik jasotzen den finantzaketa hori haunditzea. Eta kasu honetan, zuzenean interpelatzen zaituztet. Bai alderdi jeltzalea eta bai alderdi sozialista. Bai Ester eta bai Alizia. Ado zaudete udalkutzatik datorren finantziazioa igotzearekin, edo ez, horrek herritarrengan eragin zuzena dauka. Zornotzako herritarrengan eragin zuzena dauka. Beste gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskariak eta galdek eratara joango gara 10. puntura. Baten batek badeko, zeo zer esatekorik? Bueno, bukatutzat emango dugu gaurko plenoa.